Kaixo, ongitorriak aiaraldea.eus edabidera. Bueno, dakizuenez iragarri dugu saio berezia Renfeko tren zerbitzuari buruz, eta gurekin, Patxe Guaiomeana daukagu, labeko ordezkaria, eta zergatik erabaki dugu bera gonbidatzea, duela gutxi, egon zen eskualdean matxura bat, galdetu genion, ea ze gertatzen ari zen, eta hori azaltzeaz gain, azaldu zigun, urrengo asteetan edo hilabeteetan zerbitzuak are gehiago egingo duela okerrera. Orduan, joera horretan sartu baino lehen, Patxi azalduko diguzu ze gertatuko den urrengo asteetan, urrengo hilabeteetan tren zerbitzuen eta zergatik gertatuko den hori. Bai, arrastion. Arazoa etorriko da jende faltagaitik. Hemetik aurrera oporrak hasiko direz eta klabe batzuk geldituko direz kubridu barik, osea, jendera ez da egongo. Eta gero, segetik dago jenderik, ona etortzen den jendea, alik eta azkarren eskatzen du traslado joateko bere bizitokira. Eta hurrengo hornada etorri arte, hor hilabete batzuk gelditzen direz premia, jendearen premiagaz. Orain oporretan dauz, baina lau pabos, gero jasiko direz, esantuan 10 lagun edo gehiago modulok handitzen direz, eta jende falta egongo da, jendea gidariak, eta gidarik ez badau, trenak egirez. Trenera mugitzen. Duela gutxi, egon da eskualde honetan, ez da polemiko zande izan, baina EH Bilduk eraman zituen mozio batzuk zera zenbait udal batzetara, apur bat, perreskuratzeko zerbitzu osoa, eta PSek, behintzate aiaraldean, atera zuen ohar bat, esanez, Renfek egin dituela kontratazioak eta arazoak konponduta daudela. Baina ez dakit kontratazio horiek guztiak nahikoak diren, eta gero agian aintzatatu behar da, aipatu duzun beste elementu hori, ez? Etortzen den jende asko kanpotarra dela, Espainiarra, eta orduan bere EPEA edo bere lanaldia hemen bukatzen denean, itzultzen direla bere herriko bere jatorrizko herrietara, ezta? Bai, gauza biak. Gero erabaki politika da Madriletik estaltzea. Esatea dana ondo dagoela, eta hemen haiek gobernuan dauz, eta holan da. Eta arazoa egon badago, saiatzen direz eskutatzen, eta igartzen da trenik ez daudenean. Eta gero berez, epatu dugu, ziurrenik urrengo asteetan etorriko dira arazo gehiago, baina pandemia hasi zenetik nabaritu da, nik uste edozein erabiltzaileek nabaritu duela, tren asko geratzen direla atera gabe, sistematikoki, atzerapenak, eta hor, arrazoi ezberdinak daude, ez? Azalduko diguzu, hasteko, langileen faltaren arazoa eta gertatu diren erretiroak, ze gertatu den hor? Hasteko trenak oso onak atera direz, baina, 32 urte diuki, eta milionada kilometroa. Desgaste horrek igertzen da, doazenean tailerretara repuesto falta, edo tailerrean kurioso da, baina jende falta da bai. Eta orduan hor dagoen mano de obra ez da heltzen konpontzeko egunero matxura de kontren horrek esate baterako. Eta jendeak ulertu desan hau, esaten dugunean material falta eta matxurak ez dira edonolako matxurak, ez? Batzutan, aipatu diguzu ez, batzutan off the record, nolabait esatearren, pero batzutan trena geldi badoa da, trenak 2 motor dituela eta bakarra dagoela funtzionatzen, edo batzutan ere egon dira arazoak galgekin, bakarrik doala galga batekin, elektrikoa eta mekanikoa eraman ordez. Osea, ez direla ere edonolako matxurak, ez? Ez, direz agotamiento de material esan dezakegu. Trena holan ibiltzen da, baina bere kadentziakaz beranduago heltzen da, frenatzerakoan igertzen da ez dela erosoa geldipena,
eta bueno, a ber, arriskurik ez dago zirkulaziorako, on lasai, jarraitu trenean joaten, ez dela zer gertatuko. Eta hori, matxurak direz, kotxe sarretan gertatzen dena, edo bizikleta sarretan. Ez da segurtasun arazoa, baina bai, eragiten dio bidaiariaren erosotasunari, ez? Agian ez direla, trena motelago joaten dela, orduan berandu heltzen dela, gero horrek baldintzatzen du urrengo ordutegia, eta zuk aipatu duzuna, ez? Agian, galga erabiltzerakoan, nabaritzen duzula agian inertzia gehiago, edo? Gero igartzen da, azpiegitura, trenbidea bera, adifekoa dana, mantenimiento bari dagoela, justo partxe batzuk ipintzen direz golpe jotzen dutenean, trenek, baina ez dute ekartzen materiala, makinaria, matiza, de hecho, makina hori handia, gabaz ebiltzen zirenan mugitzen harriak eta dana usten ondo, eta orain dela 10 urte azken aldiz etorri zirela, eta, claro, emititonela da asko pasatzen direz. Pasatzen gara gu, baina gero gabaz egunez ikusten duzue merkantziak, tren horiek 500 metrokoak kontenedorez beteta, eta horrek peso deko. Eragin handia dauka tren bide horietan. Eta bueno, lehenengora itzulita, hori, pandemiaren osten, bapaten ikusi genuen, tren zerbitzu askoz gutxiago zeudela, ez? Eta, zuekin, sindikatuekin hitz egin da, aipatu zen iguten, jende asko hartu zuela erretiroa, baina, bai kontratazioak egin direla, baina ez direla nahikoa, ez da? Hori ziklikoki pasatzen da, heltzen da promozion berri bat, eta betetzen direz lanpostu guztiak. Aldi berean, 10 gidari bat batean jubilatzen direz, adinarekin, eta hor, gelditzen da tarte bat, non ez dago rekursos humanosik, hori kubritzeko, eta zer egiten da, trena suprimidu, alik eta kaltegarriarik ez izatea, laudiokoak eklentzen direz, baina mantentzen direz orduñakoa, purtsu bat hor saiatzen da egiten... Horekatxo bat mantentzen dugu. Baina, orain zein da egoera, uste dut, jende gehiago hartuko duela erretiroaz, eta baina ez daude oposizioak deitzen, ez? Behintzat horren beste lanpostu betetzeko, ez? Larunbata honetan, ope diukie orain sartu berriak. Finkatu behar dute plaza. Batzu dauz etxean ikasten eta besteak dauz lanean. Izango direz, 80, baina 80 horretatik ona ez da inor etorriko. Joango direz Madrilera, Kataluniara edo Sevillara. Orduan, hemen urtarri arte edo martxo arte ez da inor etorriko. Eta tarte horretan, jende premia egongo da. Eta gero, ez dakit sindikatuek, aldarrikatu duzue, ope gehiago egin behar direla, lanpostu guztiak betetzeko, baina gero badaude beste aldarrikapen batzuk, ez? Adibidez, labek aldarrikatu du eskumenen transferentzia pentsat, Euskal Erkidego autonomora, ez? Bai, guko lan ikusten dugu. Hemen lan egiten dugu, hemen kudeatu behar dugu gure sistema. Renfe oso handia da, estatu osoan trena dauz, eta gu gara azken, zerrendako azkenak. Orduan, dekuguna, tren zaharrenak, jende falta, azpiegitura txarra, eta eskatzen dugu, ikusten dugu, komenigarria transferentzia pasatzea, non kudeaketa gertuagoa egiteko hola izango zela. Eta gero, aipatu duzu, kudeaketa eta tratu gertua, hemen ditugu nik aipatuko nahiko nituzke, bi kontu, ez? Agian zuk azaltzeko gaizara. Alde batetik, izten ari dira, ez dira izten ari geltokiak, baina bulegoak edo zerbitzua, jendeari ematen zitzaion zerbitzua desagertzen ari da tren geltoki askotan, gero eta jende gutxiago dago, eta gero gainera,
aipatu duzu ez, hemendik kudeatzea, hemendik maitasun apur bat jartzea zerbitzuari, eta adibidez euskaldunentzat ez dago inoiz, edo oso arraroa da, lehiatiletan topatzea norbait euskaraz ulertzen duena edo egiten duena. Egiten duena, nik uste erdi utopia dela, baina ulertzen duena ere zaila da. Hemen eskualdean ikuste ezagutu ditugula gehien bat, hemen lan egiten izan dutenak ezagutu izan ditugula, hemengoak zirelako edo, baina orain topatzen dugu ez, askotan hemen ona bidaltzen dutela kanpoko jendea eta gainero denbora gutxiz, ez? Bai, arreta personala, takillero betikoak izan direla takilletan daudenak, orain arte egon direnak bertokoak ziren oso euskalduna, baina, igual, tasuna apurtxu bete gehiago euskararekiko. Eta orain etortzen den jendea, espainaldetik etortzen da, gidarien moduan. Orduan egoten gara hemen, batzuk esaten duri Erasmus bat egiten, urte bi edo bat, eta banoa berriro nire herrira. Orduan berdin zaie. Eta enpresa bera ez deko kezka edo maitasuna edo premia irakasteko euskera jendeari. Naiz eta lengua ofiziala izan. Eta gero nik aipatu nahiko nuke ere, orain egiten ari direla zenbait inbertsio geldoki batzuetan, eta zuekin, ere sindikatuekin solasaldiren bat izan dugunen aipatu duzu, ez? Kezka dagoela privatizazioaren aldetik, ez? Orduan, ikusita giza bitarteko nahiko ez direla jartzen, baina azpiegituretan edo zenbait geltokietan egiten direla inbertsioak, horrek arduraren bat sortzen dizue, pentsatzea agian azpiegitura hoien hobetzea izango dela epe ertain edo luzera privatizazioa posible egiteko? Etorkizuna armatzea oso gatsa da, baina baliteke bidai luzetako trenak edo, AVE eta horrelako gauzak hemen ez dagoena, privatizatzea denboragaz. Aldiriko zerbitzu ez dut uste. Beti diru laguntzagaz egon behar da, gobernuaren aldetik, defizitario dalako. Eta ez dugu ikusten enpresa bat presege hartzeko zerbitzu hau. Ez. Eta gero, aipatu dugu zera materialak oso zaharrak direla, batzutan trenak geratzen direla tailerretan, gainera ere jendea falta dela tailerretan, eta azken hilabeteotan batu zaigu vandalismoaren arazoa, ez dakit edabidetan sortu den, edo sortu dugun alarma bat den, edo benetan ikusten duzuen fenomeno bat dagoela hor, jende gehiago dagoela, edo jende gehiago dagoela gauzak apurtzen, edo jende oso gutxi gauza asko apurtzen dituela, edo beti izan da horrela eta orain aitzakia da trenak ez atertzeko ez dakit. Ez, vandalismoarena izan da irailan, urrian edo lan potente, hilabete bi izan direz oso potenteak. Eta orain momentuz mantxotu da asuntoa. Zer dago, baina betikoa. Papeleraren bat, osteatuta, fluorescente, baina ez da ja lehen bezala kristal guztiak apurtuta. Dena den tren batzuetan kendu dituzte mailua. Kabina doa gidariarekin eta orduan jendea jazteko hain arrestasuna hartzeko eta apurtzeko dana. Eta igual baten bat susto bat jaso du eta beste lekuetatik biliko direz apurtzen dana. Eta, ez dakit, erabiltzaileok batzutan joaten gara trenera, topatzen dugu zerbitzua ez doala, batzutan ordaintzen dugu langileekin, ze mezu zabaldu behar diegu erabiltzaileei, tamalez
azken aldian maiz gertatzen den egoera horien aurrean? Nik esaten dut, bai zuri esaten dizut eta jendeari egin behar dena da reklamazioa. Bai idatziz edo bai online, baina reklamazioa egin behar da. Ikusteko, jendeak jatzen dela eta, orain badakizue tabla de calidad edo erdakizer, reklamazio egin eta gero, bestela idatzi ez dana ez da gelditzen. Gomendioa da, edozein gertakariaren aurrean, hartzea, hor zaila da, azkenean enpresak asoaz leku batetik bestera, baina, hartzea tartetxo bat, zera, reklamazio liburua takilan edo bestela online egin daitezkela bai. Eta reklamazio egin. Eta gero berreklamatu, berandu heldu zarela, eta bueltatzea dirua, zentimo batzuk izan arren, baina, zure kontrato apurtzen da, trena ez dagoenean. Zure kontrato bai bateko trenean, zure txartelarekin, eta ez dabil, hori da. Doakoa izan ez da din behintzat. Hori. Eta, ez dakit uste dute gauzen nahiko txo, landu ditugula elkarrizketan. Uste duzu zer adaztu dugula holan langile batzordeak daukan hor lehentasunen artean eta ez duguna aipatu? Guk beti eskatzen dugu pertsonal gehiago egoteko arreta pertsonala takiletan eta gero, gidariak behar direz, bai. Ikuskatzaile gehiago egotea ondo legoke. Azken finean jendea trenean zoazenean eta ikusten zaitu batzuk esan dute ondo zatozela arazo badeko edo lasaiago noa zaudenean, purtsu bete harremana ona dekugu bezeroekaz. Eta eskatzen dugu tren gehiago bidai luzetarako. Eta ordu bat erdi tardatu hementik Miranda de Ebroraino eta gero ja azten direz aputxo bakorrik egiten, baina jendeak trena maite du eta batzuk trenez joan gure daiteke. Gerto, Patxi, mil esker nolabait diagnosi hau egiteagatik egungo tren zerbitzuari buruz, ze badakigu, zuakizu hemen eskualdean funtsezko zerbitzua dela eta eragina handia da herritarren artean, bintzat ez geratzeko hor limbo batean gertatzen ari dena, baizik eta bere testu inguruan jartzeko eta jendeak jakiteko benetan ze egozten ari den hor barruan. Eskerrik asko gomendatzea gaitik eta hurrengora arte. Laster arte trenean ikusiko dugu zer. Bai,